Zumaiar ikuspuntutikan, ez dakit, askoz diferentia ez. Izango banitzak egeteikoa, bai igual ez, edo zaustarra. Bueno. Azken finean, bai aurkitzen naizela erronka handi baten aurrian, ez? Ez da gauza makala aukera aukitzia halako foro batea joteko. Egia esan alde batetikan, kezka eta larritasun puntu bat ere, sumatzen dut, zetikan erronka handia da. Baina beste alde batetikan ere baita ere arrotasun puntu bat, ez? Hanbeste jendeen ordezkaritze zatea halako foro batean, kontxo, arrotasun puntu bat ematen dit. Gero, egia esan, printzipioz hasi ginean, ez zuen ematen aukera handia okiko gendunikan, eta guain, enkuesten arabera, igual aukera baditugu. Eta aukera horiek gauzatzeko, seguruenik guk egiten ditugun lananen esku egongo dira, ez dira beste batzuen esku egongo. Orduan, nik bai animatuko nituzkela guztiak, Marianek esan duen hildo horretan, abenduan juntzitzaizkigun bozka guzti edanak rekuperatzen eta gure ganatzen eta konbentzitzen zatikandan gure aukera obio bestiena baino. Zatikan gure bozka balio doblia daukan bestiekin alderatuz. Guk ara jongo gehalako aukerak irekitzen zaigun horiek aprobetxatzea eta baita ere gure ikuspuntutikan han gauzak ezatea. Eta hori ale esanik, ez dakit, datorren handian nun nagon Zumaian edo Madriden.